Oian Agarmendia naiz eta 6 urte terdi eman ditut Frantziako espetxeetan. Atera naiz justo 2015ko abenduan. Julen Larrinaga naiz, bilbotarra. Espetxean 14 urte eman ditut, baina epe ezberdinetan. Lengoa 6 urteko espetxe zigorra bete nuen 82an hasita. Bigarrengoa izan da gestorazen kontrako ilegalizazio prozesuaren arira 8 urteko espetxe zigorra. Lehenik 4 urte behinbeineko espetxea osoa inda eta gero epaiketa eta betetzeke zegoena betetzea. Orotara 14 urte eta bueno, orain dela 2 bat urte atara nintzen Teixeiroko espetxetik Galizian. Eta Baramatzat kalean 2 urte. Ba, espetxeratu nindutenean, 2009an, egia da Ezker Abertzalean aldaketa garaiak zirela. Eta erakundean bertan eztabaida prozesu bat eman zan, eta bueno, nahiko emankorra eta nahiko garai mugituak izan ziren, ez? Eztabaidaren aldetik eta mugimenduen aldetik. Orduan, behin kartzelan, pues, karo, ikuspegia berdina da, baina egiteko ahalmena ere ezberdina da, ez? Eta gero parte hartzeko eztabaidetan ere kriston zailtasunak ditugu egoeragatik. Orduan, bueno, bertan ezagutu izan duguna, pues hori, ez? Ba, Ezker Abertzalean eman den eztabaida modu ezberdin batean bizi izan dugu. Neurri batean kezka handiz bizitzen genuen egoera, ze ikusten genuen aldaketa batzuk eta bueno, planteamenduetan aurrera egiten genuela eta aldaketa bazetorrela eta orduko egoera politikoari aurre egiteko irtenbide bat bilatzen ari ginela. Positiboki ikusten genuen presoen eremuan eta ieslarien eremuan gizartean ematen ari ziren pausuak eta indar metaketa. Baina gero denborarekin ere ikusten genuen kezka handiz Euskal Herriko eragile batzuen jarrera, ez? Eta bereziki PNV-rena. Nola hasieran behartuta ikusi zuen bere burua Ezker Abertzaleak markatzen ari izan hildoan txertatzen, baina gero nola lerrokatu zen estatuekin eta abian zegoen konponbide bide bat oztopatzen, ez? Bueno, 2011ko urtarrileko manifa hartan oso jendetsua izan zen eta horri atera zen argazki bat, baina horren ondoren hainbat arrazoiengatik pues ikusten dugu nola o ikusten genuen nola PNV-ek eta beste indar politiko batzuek nola atzeraka ari ziren, ez? Espetxean nengoela, gutxi gora bera bisitetan eta banekien pizkat egoera kalean pizkat komplikatuta zebilela, baina bueno, gero espetxetik atara eta antze topatu nuen egoera benetan hasieran harritzekoa izan zen niretzat batipat kale mailan ematen ziren argudioengatik eta kontuengatik, ez Ezker Abertzaleak amnistiaren aldeko aldarrikapena bertan bera utzi zuela edota preso politikoen afera nolabait eskubideen ikuspuntu batetik tratatzearena nolabait horrek egiten zuena zan preso dakaten izaera politiko eskutatzea eta bueno, olako kontuak eta batipat geho amnistiaren inguruan, amnistiaren kontzeptoren inguruan ematen ari zan eztabaidaren gatik. Nik beti berezitu dut batipat amnistia aldeko batzordeetako garaietan zen den amnistia eta zen den amnistien aldeko borroka. Ose, amnistia prozeso bat da, edo izango da. Prozeso bezala etzailearekin akordio batetik etorriko dana. Zertan oinarrituko den hori berdin zaigu. Legearen barruan emango dena argi dago, bai Hego Afrikan, Irlandan eta halako prozesu guztietan egin den moduan. Laster ikusiko dugu Kolombian nola legearen barruan urratsak emango direla eta amnistia eskenatoki bezala, agertoki bezala,
presoen itzulera, islarien itzulera, eta bar. Hori gauza bada, bestelakoa da amnistia aldeko borroka, zan edote gu. Amnistia agertoki politiko hori lortze bidean egin behar dugun borroka. Hori bestelako kontu bada. Eta borroka hori historikoki ezker abertzaleak beti uztartu du, bai gestorazetik, askatasunatik, alden alakotik, ezker abertzaleak lantzen duen estrategia politikoarekin batera. Eta epe ezberdinak egon dira Euskal Herrian, eta gauzak egin dira modu batez edo bestez, epearen arabera. Gauden epe honetan, apostua Euskal Herria zutik eztabaidaren aritik etorri dena, markatu digun agertokia, nolabai planteatzen diguna da gehiengo sozial eta zabalak lortzearena edo metatzearena. Bai independentziaren alde, bai nolabait eredu soziala konfrontatzeko bidean, baina baita ere amnistia, nolabait agertoki horretan kokatzen baldin badugu, logika osoz, nolabait borroka egin behar da parametro horien pean. Amnistia 80 hamarkadetan jorratu zen moduan, garai haietan gertu zegoen, justo frankismoaren bukaeran, baina urteak hasi ziren pasatzen, eta gizartearentzat geho eta urrunago zegoen agertokia zela. Beraz, hor debiratu genuen izan zen tarteko helburuak, amnistia aldeko borrokaren bidean, tarteko helburuak finkatzea beharrezko izango zela. Nolabait bide horretan, ez objetibo final moduan. Hasi ginen, sakabanaketaren kontrako borrokaldi oso bat egiten. Eta hamar urte buruan, lortu genuen Euskal Herrian gehiengo oso bat, gehiengo zabala, sakabanaketa politikoaren kontra posizionaraztea. PNV barne, hor kontrasanaz, PNV sakabanaketa politikoaren bultzatzaileetako bat izan zalako. Baina, bueno, lanaren bidez hori eman zan, eta horrek frogatzen du, tarteko helburuak ere positiboak izan zitezkela, izan daitezkela. Kasu honetan, alako egoera batean gaude, ulertzen du nik. Gehiengo sozial eta zabalak, zergatik. Lehen, erakunde armatu bat zegoela, lehen, nolabait, negoziazio marko bati begira, zegoen jarrita ezker abertzalea, marko hori eman da, estatu eta etaren arteko negoziak eta prozeso eman da, nolabait hor soluzio bideak etorriko zirelakoan eta bar. Estrategia horretan, elemento bat, kentzen baldin badugu, eta da borroka armatuaren elementua, eta, ez dagoela, oain palanka beste modu bat artikulatu beharko ditugu. Indarra, oain benetan, bilduin beharko da, alako gehiengo sozial zabal horiek artikulatzean. Kontutan hartu behar dugu, Loiolako negoziaketen ostean, fase berri bat irekitzen dela, eta aieteko adierazpenarekin ere Euskal Gizartea hasten da batzen, hasten da mugitzen, eta kolektiboak jasotzen dugu, Euskal preso politikoen kolektiboak jasotzen dugu Gernikako akordioa sinatu ostean, eta foro sozialak egiten digu interpelazioa, eszenatoki berri horretan gure ekarpena egiteko. Dan Julenek aipatu duen moduan, kartzelan horrelako eztabaida bat emateko, denbora nahikotxo ematen dugu, kartzeletako egoeragatik, ez dalako bat ere erraza horrelako eztabaida bat ematea. Orduan ikusten dugu gure aldetik ere pausu berriak eman behar genituela, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut heldutasun politiko handiarekin kolektiboak heldu ziola horrelako eztabaida bati, eta saiatu ginela nolabait agenda politikoan aurrera pausuak emateko gure aportazioa ematen, ez? Ikusten genuen hasieran horrek martxa hartu zuela, baina gero denborarekin eta ikusita gobernu espainola eta gobernu frantsesaren partetik zen olako oldarraldia zetorren, ikusten genuen presoen eta ieslarien afera pixka bat agendatik kanpo gelditzen ari zala, ez? Eta hori, evidentemente, kezka handiz bizi izan genuen.
Eskera abertzalearen partetik ere nik uste dut azpimarratu behar dugula eta abian prozesuan baitan egiten dugu autokritika eta da ba, nolabait ez genuela kokatzen jakin edo ez genuela asmatu olatuaren gainean egonda gero jaitsiera etorri zenean pixka bat gaia presente mantentzen, ez? Eta espetxeetan bizi izan da, bueno, ikusi izan dugu estatuen partetik nolabait sakondu dutela alde edo bide errepresiboan, ez? Gure aldaketa, gure planteamendu berriekin hasi ginen mugimenduak ematen eta planteamendu berriak martxan jartzen, adibidez Euskal Herriratze eskaerak, baldintzapeko askatasun eskaerak bideratzen, eta erantzuna ikusi izan dugu, ez? Ezezkoa bi estatuen partetik. Orduan, bueno, barruan ez da ezer aldatu, are gehiago, egoera larriagotu egin da, hor deitugu kide batzuk larriki gaixo daudenak eta ikusten dugu nola estatuek erabiltzen dituzten eta ankerkeri horretan nola tematurik segitzen duten. Eta bueno, badago urgentzia bat gai hau lehentasun bezala hartzeko ja, ez? Gure planteamenduetan eta gure agenda politikoan eta bueno, hortara gatoz gu. Argi dago azkeneko 4-5 urteetan hor mai gainean dana egonda estatuei begira negoziaketa bati ekiteko, ba estatuek jarrera inmobilista bati ekin diote. Ez dago zer egiterik, EAJ PNV atzera egin du, pasibotasun osoz, txeke zuriaren jarrera egiten, estatuei egiten ustearen jarrera, eta ez dago zer egiterik hor. Osea, milimetro bat ere ez direla mugitu, beraz, ezin dugu jarraitu horrela. Abian prozesua planteatu da, justo ba, egoera honi, ba, aldaketa oso bat emateko, orain palanka, indar palanka beste leku baten jarri beharko dela. Orain dela 4-5 urte, oraindik ere barruan nengoela, eta Teixeiroko espetxean, heldu zitzaigun, ba, bueno, kolektiboa eztabaida politiko bat emateko momentua, nolabait, Euskal Herria zutik eztabaida bukatu ondoren eta zabaltzen zen agertoki politiko berriaren aurrean gure posizioa eta gure irakurketa politiko berritua egiteko. Eztabaida hortatik atara ziren bi ideia nagusi. Bata, marra gorri batzu jartzarena, eta hortik atzera ezin, eta marra gorriak dira, ba, bueno, behin azkenek urtetan kolektiboak ezagutarazi dituenak. Barkamenarik ez, eta salaketarik ez. Hortik aurrera, ba, bueno, pauso berriak emateko prez agertu zen kolektiboa. Irakurketa hori berritu egin beharko da, zen nolabait, einaundi batean, emanez den negoziak eta agertoki bati begira eginda zegolako. Oain esaten baldin badugu, alde bikotasunean oinarritutako agertoki politikoa agortuta daude. Ez dute ezer egin nahi, ez estatuek, ez PNV-ek, beraz indar palanka beste leku baten. Kontua da, bale, baina nola desblokatzen dugun preso politikoen afera, zeurraz berriak eman ditzazkegu, eman daitezken, zergatik, zer egiteko, hor dago eztabaida orain espetxetan. Baita ere, abian prozesuaren baitan kokatua, kolektiba egin beharko du bere irakurketa propio abian prozesuaren inguruan, eta nolabait, apostu nagusia baldin eta bada prozesu independentista, preso politikoen afera eta izlerri politikoen afera horrekin uztartzeko ze elementuetan egin behar den. Beraz, gu hemen, kalean zain gaude, PPK-ak segurazki datozen hilotan horren berri emango du, eta guk adierazi nahi duguna da, presoi bezala, ba, bueno, gure babes politiko oso esango dula, eman beharreko urratsak, guk pentsatzen dugu, inork ezin dituela fiskalizatu, onenako zein txarrerako, kolektibo hartutako erabaki bat, edo erabaki batzuk, eta guk lagundu egin beharko ditugula kalean. Gu borrokara lotu ginen
helburu politiko zehatz batzuekin, eta egoera ez da bat ere aldatu, orduan ez dugu, oraindik ez dugu lortu, ba, eta zentzu horretan pues, militantzia eta gure borroka berdina da, ez? Mantentzen da. Kontua da, orain kartzelatik irten da, pues, claro, estenatoki, evidentemente, eredua ezberdina, o sea, eremua ezberdina da, orain beste bitarteko batzuk ditugu lan egiteko, borroka egiteko, eta bueno, hortan ari gara. Orain kanpoan gaude, ez gara horren parte ja, baina horrelako ekimenekin bagatoz kolektiboari babesa ematera. Ez dugu inoiz esango zer egin behar duten, hori beraiei dagokie, gu ez gara inor beraiei esateko zer egin behar duten eta zer ez, eta legitimotasun guztia daukate beraiek egiteko, eta Ezker Abertzaleak markatu duen estrategia berri honetan beraien erabakiak hartzeko, baina bagatoz hortara, ez? Babesa ematera eta gogoraraztera beraien izaera politikoa, ez? Eta benetan gatazka politiko hau gainditu behar badugu, gainditu nahi badugu, preso eta ieslarien afera berehala askatu beharreko zera dela, ez? Historikoki kolektiboak, jao, baina garai ezberdinetan hartu dituen posizio eta jarrera ezberdinak espetxan. Bat izan da, adibidez, espetxe sistemaren kontrako jarrera frontala izatearena. Nundik datorren hori? Ba, Herrera de la Mantxako garaietatik, baina eske Herrera de la Mantxan ia kolektibosoa Herreran zegoen. Antze, 300 kide zeuden, beraz, borrokak frontalak egitea oso erreza zan. Borroka frontalak, modula txikitu, Guardia Zibila sartzen zen barrura, eta hori hasi zen aldatzen sakabanak eta politikarekin. Batean, presoak sakabanatuta, estatu osoaren zehar, beraz, espetxeari aurre egiteko, ja egin behar zenun bakardadetik. Zarritan zu bakarrik, modulo baten, edo bikide edo irukide. Beraz, antzea borroka frontalak planteatzea eromena zan. Zuen politikokin nondik hartzerik. Beraz, hor, ba, bueno, garaia hartako debatek eman ziren, oain espetxari aurre egiteko zertan oinarrituko dugu gure jarrera. Ba, behar bezalako aldaketek eman ziren. Mantendu ziren elementu batzuk, adibidez, baimen, ez baimenarik, ez gradurik, ze gainera garaiaietan estatuak horiekin jolastu nahi zuen kolektiboaren batasuna zatikatzeko. Oin egoera aldatu egin bada, parametro politiko berria baldin badira, agian ez du zentzurik mantentzea erabaki horiek, mantentzearen gatik. Ez dira mantendu nolabait izara iraultzaile bati ekiteko por encima de todo, ezik eta egoera zehatz bati aurre egiteko. Beraz, hori da oin estabetu egin behar direzen kontuak, kolektiboaren baitan. Eta eman beharreko aldaketak ematen badira, izango dira politikoki eraginkorrak, gero kaletik ere lantzeko izango direlako, eta horrela ulertu behar dugu eta horrela errespetatu beharko ditugu. Guk ulertzen dugu presoen eremuan, Julenek oso ondo azaldu duen moduan, alde bakartasun horretan tokatzen zitzaigun fitxa mugitzea, ez? Eta ikusten genuen, gaur egun inor gutxi sinisten du presoen kaleratzea emango dela estatuen negoziazio baten ostean, ez? Gaur egun ez gaude egoera horretan, gustatuko litzaiguke edo ez, baina bueno, estenatoki horiek ezagutu izan ditugu, eman dutena, baina gaur egun errealitatea bestelakoa da. Orduan, ondo aztertuta ze egoeran gauden, planteatzen dugu bueno, gure esku dagoen guztia egitea presoak etxeratzen hasteko. Horrek muga bat dauka, evidentemente, ze lege horrekin aterako dira batzuk, eta bueno, Ezker Abertzalea planteatzen ari direnen neurriekin aterako dira beste batzuk, hori prozesu dinamiko bat izango da, ez? Amnistiaren bidean, amnistia prozesu politiko oso bat ulertuta, hori bide hori jorratu behar dugu. Orduan, planteamendu horretan, presoek egin behar dutena eta egingo dutena eta egiten ari direna
guzti horrek behar du gizartearen babes bat. Bestela hori ezertan geldituko da, ez da ezertan geldituko, ez? Ze behar duguna da gobernuen posizioa desgastatzea eta euskal gizartean alik eta babes gehien lortzea, ez? Gero prozesu horrek emaitzak emateko. Preso politikoen gaia berriro agenda politikoan jartzeko. Ze, azkeneko laupabos urtetan zaiatu da jartzen, baina klaro, estatuen jarrera inmobilista ikusita, nolabait, gaia gelditu da pizkat, hasieran bigarren mail batean, hirugarren mail batean, geho eta urrunago. Egoera horri buelta eman beharko zaio. Berriro preso politikoen gaia, agenda politikoan jartzeko, ekimenak egon behar dira kalean, egon dirze egoten ari direzen moduan. Etxailan espetxetarako martza bat egon da, oin dator manifau, baina maiatzarako ere hainbat ekimen ezberdin plantatuta da dauze. Miren txintaldekoek adibidez nazio manifestaldia, furgonetekin egin dute, Bizkaian ere, ekainaren hasieran gaizo dauden preso politikoen aferarekin lotuta ekimenak eta manifa honekin egin nahi duguna da, aldik eta jendetsuna izan da, pixkate gaia berriro agendan jarri eta berriro berreskuratzea orain azkeneko laupabos urtetan pixkat motelduta izan dugun elemento bat eta da mobilizazioarena. Zergatik motelduta azkeneko laupabos urtetan, pentsatzen baldin bazan negoziak eta baten bidez, soliozu bideak emango zirela, eta nolabait, kuestion de tiempo zala eta abar, agian ezen beharrezkoa, behar bezalako mobilizazioak egitea, pentsatuz antze diplomaziaren bidez emaitzak lortuko zirelakoan. Hori agortuta, orain berreskuratu egin behar da mobilizazio eredua eta pixkat horretik importantetzat jotzen dugu igandeko manifestazioan egotea. Igandeko manifestazio hortan ahalik eta gehien, jende gehien egon behar garela, batez ere azpimarratzera goazela preso politikoen izaera politikoa, eta pankarta baten atzean joango garela guztiok, amnistiaren norabidean preso eta iheslariak etxera, lelopean, eta planteamendu horiekin bat egiten duen mundu guztia gonbidatzen dugu pankarta horren atzean joatera. Sarek edo beste elkarte batzuk igual presoen alde humanitarioa azpimarratzen dute edo eskubideak aldarrikatzen dituzte, guk hori ere aldarrikatzen dugu eta nik uste dut oso importantea da horrelako elkarteetan jendea batzea, baina gurea haratagoko planteamendua da, ez? Eta da Euskal Estatuaren bidean, sortze bidean, presoak behar ditugulak kalean. Eta josi nahi dugu, uztartu nahi dugu, presoen askatze prozesu hori eta bide independentista nolabait helduleku berbera izateko, ez?